Oso goiz atera dira trebiñoarrak Madrilerantz, kementsu, baina itxaropen handirik gabe, bi alkateak buru eta legebiltzarreko presidentearen babesarekin. Euren aldarrikapena babestu duten euskal alderdien diputatuek eman dieten ongietorria kongresuaren atarian, baina barruan, espero zutenez, hotza joan da txaldea. Trebiño está inmerso en un proceso y de aquí sale reforzado, paradójicamente, se ha clarificado la vía legal. Dena den, indartuta atera direla esan den Ignacio Portilla Trebiñoko alkatea, baina ahora ingoan PP eta PSOEk konderriari eta Euskal Autonomia Erkidegoari entzun gorren. Gehiengo baten mandatuarekin etorri gara, eta ez da gure proposamena, baizik eta herri batek edo bi herri kasu honetan eskatu diguten proposamen bat defendatzea etorri gara, eta bueno, aurrerantzean ere horretan jarraitu nahi dugu, ez, ikusi ze bide dauden. Creo que al Partido Socialista Obrero Español en este asunto también le falta un punto de atrevimiento. Nosotros estamos Berekide sozialistei ausardia falta zaila lagustu du Charlie Kirk PSEK, taria. Zaiak eta izan da, eta Madrilera bidea luzea izan bada ere, badakite hain gertu duten araban sartzeak asko luzeak dut dugula, baina ez dute itxitzeko asko.